gehiago naiz, Estrasburgon bizi naiz, Estrasburgon Frantzian, noski, eta hemen ez dut topatu euskaldun besterik, eta euskara ikasten ari naiz, baino bakarrik. Liburu batekin eta euskal telebistan ikusten dut edo berria egunkaria irakurtzen dut. Azpetiarrako lagunako ditut. Eta egun batean intzanet gomenditu nintzuten, eta orain intzanet nirentzat oso importantea da. Tolosa jaio nintzen, baino Tolosa Frantzian. Eta nire aita landera, da, eta nire ama Pirenoiotara da. Baino Tolosan pilota jolasten da. Eta nik pilotari nintzen. Eta asko jokaten nuen. Eta gero eskualeria zalea bihurtu nintzen, eta gero bi aste pasatu nituen Baionan irakastera, eta orain Estrasburgon bizi naiz, baino euskal zalea handi bat naiz, eta niretzat oso importantea zen euskara ikasteko. Eta orain asko posten naiz euskara ekin. Espero dut egun batean Estrasburgo euskal etxea izango den. Hasi nintzen Juan Carlosekin, eta zoritxarrez Juan Carlos hilegin zen otsailan, baino nirentzat gizon bat oso importantea zen. Lehen sasoia ezin dut hitz egin. Oso zaila zen nirentzat, eta Juan Carlos pazientzia handia zenuen, eta bakarrik euskaraz hitz egiten zenuen nirekin, eta importantea zen. Nik erderaz hitz egiten dut ere, baino Juan Carlos ez, bakarrik euskara, eta gero pixkana ulertzen nuen gehiago, eta Juan Carlosekin lagunak bihurtu genuen, eta eskualerian topatu genuen, eta Juan Carlos artista bat zen, eta tipo jatorra, eta oso interesgarria zen. Eta orain Anderekin hitz egiten dut. Ander oso jatorra da ere, Azpetian bizi da, eta orain nik nire euskara hobeto da, eta orain ordu eta gehiago. Orain nirentzat izanet plazer handi bat da, lehengo oso zaila zen, baina posten naiz. Nintzanet esker nire
euskara hobetzen da. Orain asko gauzak ulertzen ditut eta errazagoa da. Oso pozik nago. Irailan aita izango nahi. Espero dut beste euskaldun berri izango dela hemen Eskaskolan. Eta momentuz asko lan egiten dut euskara hitz egingo nahi dut umeaekin.